Bueno, gure hirugarren hizlaria Aritz Aramendi da. Eta bere hitzaldiaren izenburua da Munstruen eta Mamuen erretiroa, bortxa legitimoaren zedarriztapenaren dialektikotasunaz. Ondo esan dut? Bueno. Hasi aurretik eskerrak eman bai etorri ziaten guztiri bai antolakuntzai. Eta hasingo geha. Lehenik eta behin, jakinaren gainean jarri nahi dizuet, hitzaldi honen izenburua testua bera idazten amaitu aurretik jarri nuela, beraz espero dut izenburuak iradokitzen duenetik gehiegi ezaldentzea. Bigarrenik, aipatu beharra daukat, testu honek ez duela tesi jakin bat defendatzeko asmorik. Azurmendiren irakurketetatik master amaierako lanerako bildutako hainbat lotura, ideia eta intuizioak dira. Oraindik, zehaztu gabe dagoen lan honen inguruan, buruan darabilzkidan osnarketak era alik eta apalenean idatziak, oinarri bezala testu inguru politikoa beti edukiz. Besterik gabe ekin diezagun. Jose Azurmendi katedrako diru laguntza jasoko nuela jakin nuenean honako hau pentsatu nuen. Nola arraio lotuko dut ezagutzen ez dudan pentsalari baten obra, orain arte landu dudanarekin. Zertxo bait entzuna nuen lehenagotik, baina behin ere ez nuen Azurmendi beraren testu bat eskuartean eduki. Herriko lagun batekin nengoela, nire goeraren berri eman, eta bere ala hitz egin zidan gaztetan Euskal Pentsamendua lantzeaz sermoia botatzen zien lagun batetaz. Bazituela bere eraginez erositako hainbat liburu eta etxera ekarriko zizkidala. Handik, bi egun ingurura, etxean nituen demokratak eta violentoak, Euskal Herria krisian eta euskaldunak eta espainolak. Irakurketak nondik hasi oso ondo jakin gabe. Gradu amaierako lanean, metodo dialektikoaren implikazio praktikoen azterketa bat egin nuen. Kanten planteamendutik hasi, Hegel eta Marxekin jarraitu eta azkenik 20. mendeko hainbat irakurketaz baliatuz. Bertatik atera nuen ondorio nagusia dialektika koherente izateko ezin zuela filosofiaren teorikotasun hutsean geratu. Praxi politikoaren beharra zuela izan zen. Filosofiaren teorikotasun huts eta partzialaren mitoari nolabait ere kontrajarriz, filosofiak agente politiko eta ideologiko moduan jokatzen duen rolaren funtseskotasuna azpimarratuz bukatu nuen lanura. Ondorio nahiko agerikoa nola nahi ere. Handik hilabete batzutara, demokratak eta violentoak irakurtzen hasi nintzanean, ez zitzaidan gehiegi kostatu Azurmendiren obratik nire ikergaiari jarraikortasuna emango zion aria topatzea. Gralean, halabeharriz hitz egin behar izan bainuen balioen absolutasunaren ziurtasunezaz, bai eta ziurtasun ez horretatik praxi politikoa justifikatzeko zailtasunetaz. Liburua irakurrita geroko hausnarketetan murgilduta nengoela, bertan irakurritako esaldi bat zetorkidan behin da berriz burura. Aurretik nituen hainbat pentsamendu bildu eta era borobilean formulatzen zituen esaldi bat hain zuzen ere. Violentzia on baten aukera fedeak soilik ematen du, dio Azurmendik. Gizarte honek azken hamarkadetan zerbait galdu badu, ordea fedea izan da. Hona hemen, aurtengo ikasturtean ikertu beharreko tesiaren abiapuntua. Esaldi honek erantzungo lukena berriz, gerra justua egon aldaiteken izango litzateke. Galdera hau, ordea, ez da inondik ere, bizi dugun aro garaikideari erantzutea soilik egokitu zaion galdera bat. Violentziaren erabilperenaren aurrean kontuak eman, ala kontuak eskatzea elkarbizitza bezain zaharra da ziur aski. Gure herrian ordea, badirudi kontuak eman eta eskatzearen joko honetan bereziki trebatuak izan garela. Trebatze honetatik zerbait ikasi badugu, kontuak eman eta kontuak eskatzearen proportzioa berdina ez dela da. Batzuek kontuak eskatzen dituzte batere kontu eman gabe, eta besteek ordea kontuak ematen dituzte eskatzeko aukerari gabe. Egoera honek ez liguke printzipioz gure aste handirik eman beharko violentzia unidirekzionala izango balitz. Eta kontuak eman behar dituena violentzia erabili duena izango balitz. Hartu ezagun, adibidez, indarkeria matxista kasu bat. Indarkeria matxista kasu baten ez genuke zalantza handirik edukiko erasotzaileak kontuak eman behar dituela esateko garaian eta erasotuak berriz ez lukela konturik eman beharko. Noren aurrean eman behar ditu ordea kontuak erasotzaileak? Botere judizialaren aurrean, legearen aurrean, estatuaren aurrean azken finean. Erasotua justizia bere esku hartzea justifikatzeko egoera zaila suertatzen zaigu. Kontuak edozeinek eska ditzazke, baina estatuaren aurrean soilik gaude kontuak ematera behartuak. Kontuen norabidea beti estatuaren gana bideratuta dagoela dirudi nolabait. Oraingoz, ez gara estatuak kontuak emateko duen beharraz eta baliabidez mintzatuko. Oraingoz, axola zaiguna, estatuaren izaera kontu eramalea da. Pentsa dezakegu, violentzia bi aldetatik erabiltzen den auziren bat ere. Droga trafikatzea ogibide duten bi talde kriminalen arteko adibidez. Kontu garbitze horietako bat hain zuzen ere. Horrelako kasu batean argi ikustezakegu estatuaren rola. Naiz eta bi bando hauek beraien kabuz garbitu elkarren artean dituzten kontuak, horretarako violentzia erabiliz gero, estatuak ezin duen hartu kontu garbitzea auzilegi denik. Max Weberri jarraituz, estatuak ezin duen hartu berez buruaz gain, beste inor violentzia era legitimoan erabili dezakeenik.
Aurreko kasuan bezala, estatuari onartezinan zaio norbaitek justizia bere gain hartzea. Justiziaren aurrebaldintza, estatuak berak emandako eta kudeatutako legea baita. Estatuaren begietara, justizia eta zuzenbidea bana ezinak dira. Estatuak eta bere legeak duen izaera kontu eramalea ulertzeko, alain badiuk egiten duen moduan multzoen teoria matematikoaz baliatzea eraginkorra izan daitekela uste dut. Ikuspegi honi jarraituz, ez genuke legea auzi juridiko soil baten moduan hartu behar. Honez gain, legeak ontologia bat ezartzen duela pentsatu beharko genuke. Legea existentzia autu bat da. Gizartea osatzen duten banakoen antolaketa multzokatu bat. Multzo definitu horietatik kanpo geratzen den edonork ez du izenik estatuarentzat. Mustro moduko balditzateke. Zer da mustro bat razionaltzat jotzen dugun antolaketa betzeten ez duen izaki bat baino? Mustroak honela ikara sortzen digu. Bere agerraldira arte zuzentzat jo dugun antolaketa zalantzapean jartze baitu. Bere agerpenak legea bortxatzen du. Mera adibidez, gogora datorkit, zeinen aproposa Berritxarraken Marabillasen kantan ikara bortxaren bigarren izena, ikara eta violentzia lotuz. Bueno, jarri ezagun. Mustroa beraz, legeak razionaltzat ezartzen duen sailkapen hau zalantzapean jartzen duenez, ezin du estatura jo kontua garbitzeko instantzia gonena balitz bezala. Lehenik, estatuak ez duelako izlari legitimotzat aitortuko. Eta bigarrenik, mustro izabre honek, izaki hau estatuaren legetik kanpo kokatzean, estatuari aurrez aurre begiratzera behartzen diolako. Lehen esan dugun moduan, estatuak ordea ezin duen hartu ez bere gain ez bere pareko inor, bere zuzentasuna zalantzapean jarri dezakenik. Hala baritz, bortxaren legitimotasunaren monopolioa galduko luke. Ez litzateke kontuak kudeatzeko instantzia legitimo bakarra. Hau guztia argitzeko bi adibidea aipatuko ditut jarraian. Lehena, transpertsonen auzia adibidez. Bigarrena berriz, estaturik gabeko nazioena. Transpertsonen auzian nahiko garbi ikus daiteke nola legeak pertsonak bi multzotan sailkatzera behartzen gaituen. Nanean bi aukera soilik daude, gizonezkoa izan, ala emakumezkoa izan. Dikotomia horretatik kanpo kokatzen denak ez du izenik. Izenik gabeko multzonen existentzia aitortzea bera, izena ematea, aurreko bi multzoen zuzentasuna zalantzan jartzen du. Transpertsonek genero bereizketa dikotomikatik kanpo geratzean, bereizketa honen razionaltasunaz galdetzera behartzen gaituzte. Bereizketa honen naturaltasunaz. Aurretik ezarritako multzoetan sailkatu ezinezkoaren agerraldiarekin agerian geratzen da sailkapenaren kontingentzia. Estaturik gabeko nazioi dagoekinez ere antzeko zerbait gertatzen dela ikus dezakegu. Kasu honetan berriz, nazio-estatuaren paradigma da zalantzapean jartzen dena. Estatuak ezarritako multzokatzean sailkatzen ez den talde bat multzo propio bezala aldarrikatzen denean. Hemen ere pentsa ditzazkegu estatu konfederarak, plurinazionalak eta bar. Ez naiz horretan sartuko gaurkoan. Har dezagun oraingoz Espainiar estatua adibide gisa. Hau idazten ari nintzen astean, orain hortan ari dira, Esquerra Republikanak PSOE-eri Kataluniar eta Espainiar gobernua aurrez aurre parez pare negoziazio mahai batean esertzea eskatzen ari zitzaion. Espainiar estatuak ordea ezin du onartu mahai horretan bere paraikiderik. Esquerra Republikanak estatu Espainiara bera oinarritzen duen sailkapen hierarkikotik kanpo ari da kokatzen. Kataluniak Espainiar estatuaren multzoa osatzen duen azpimultzoetako bat izanik, azpimultzo nagusiaren pare jartzeak multzo eta azpimultzoen sailkapena baliogabetzen du. Espainiar estatuko legearen baitan, Kataluniak azpimultzo moduan soilik du bere izatea aitortua. Kataluniar gobernua, Espainiar estatuaren pareko multzo moduan aitortzen duen negoziazio mahai bat, mustro moduko bat litzateke legeren begietara beraz. Ransierrek El desacuerdo, filosofia y política obran, multzo mustro honen agerpena politika berarekin identifikatzen du, bi logika moten arteko talkan. Alde batetik, gizarteko gorputzei orden bat ematen dien logika, legeak ezarritako orden razionala. Eta bestetik, denongan dugun hizkuntza gaitasunak inplikatzen duen logika berdintzailea, gorputzen antolamenduanen kontingentzia agerian jartzen duena. Bi logika hauen arteko talka izate aitorturik gabeko multzo horretan gertatzen da zuzen. Logika berdintzaileak estatuari kontuak eskatzea ahalbidetzen du, arbitrarioki ezarritako orden sozialarengatik, zuzenbidea eta justiziaren arteko desberdintasuna agerian jarriz. Lehen esan duen moduan, estatuari bana ezina zaizkion bi kontzeptu horien arteko distantzia bat azaleratuz. Honela, Ransierri jarraituz, aitortu gabeko multzoak estatuari kontuak eskatzearen jokoan datza politikak. Lehen esan dudan moduan ordea, estatuak ezin du aitortu gabeko multzo hau izlari legitimotzat aitortu. Honek legitimotasunaren monopolia ukatuko lioke. Beraz, ez dago multzo honen aurrean kontuak ematera behartuta. Era honetan, aitortu gabeko multzoaren izatearen aitortzaren gatiko borrokan jokatzen da politika. Interes desberdinen arteko gatazkan.
Teoria honek estatuari jatorrizko violentzia bat egozten dio, zeinaren bitartez multzoen antolaketa jakin bat ezarri duen. Demokrazia modernoa oinarritzeko ainerabilidaden kontratu sozial baketsuaren ideia baten kritika da funtsean. Konstituzionalismoan kritika bat esan da. Jatorrizko violentzia honek legeak ezartzen duen sailkatze arbitrari hau sailkapen natural bezala agerraraztean datza. Horretarako nahitaezean indarrez ezarri beharko ditu mugakan eta hemen. Behin, estatua bere horretan finkatutakoan ordea, muga hauen hasiera bateko artifizialtasuna ezabatu eta natura berri bat bezala aurkezten dela esan daiteke. Honetan datza hain zuzen ere estatuaren izaera ideologikoak, kontingentzia beharrezkotasun bezala agerraraztean. Sailkapen honek egiten duen bihurketak Rancierren terminotan jatorrizko distortzio bat suposatzen du. Gizarteko gorputzen sailkapena egitean badaude berezko tituloa duten multzoak, ezaugarri positiboak dituztenak. Bestalde, berezko titulori gabeko hiritartasunak. Hiritartasuna titulo bakartzat dutenak. Hiritartasuna ordea ez da beraiei soilik dagokien tituloa, gizarte osoari baizik. Multzo propioa duten horien aldean beste multzo espezifiko bat ez osatzea da beraien funtsesko ezaugarria. Aberastasuna edo bertutea oinarri berezko izena dutenez gain, herriaren osotasunarekin soilik identifikatu aldirenen multzoa. Determinazio positibo hori gabeko gizaki abstraktuak. Multzo propio gabekoen multzo honi izaera aitortzeak beraz, gizartearen sailkapen oker moduan agerrarazten du. Distortzioak multzo hau ezkutatzean datza. Era honetan, gizarteko parten kontuak oker bezala agerrez daitezen. Politika, distortzionen azalerapen moduan, izaki abstraktu hauek hizkuntza gaitasunaren logika berdintzaileaz baliatuz, legearen sailkapen naturalaren itxura eteten duenean gertatzen da. Azken hau argitzeko adibide bat datorkit burura. Marxek langileria klase unibertsal moduan deskribatu izana. Zer kalbidetzen du langileriari izaera unibertsala aitortzea? Lan konkretutik lan abstrakturako jauziak hain zuzen. Lan konkretu baten ezaugarri positibo ez haratago, soldatapeko lanaren baitan, langile izatea lan indarrera saltze soilarekin identifikatzen da. Era honetan, lan desberdinen arteko desberdintasun kualitatiboak ezabatuz. Produkzio bitartekoen jabeak bakoitzaren jabego determinatu eta positibo horretaz baliatuz identifikatzen diren bitartean, langileak berriz, langile bezala, sistemaren osotasunari bakarrik erreferituz identifikatu aldira, hau da, lan indarraren salerosketari. Hau da, sistemaren multzo partikular batean unibertsalaren aragiztapena. Bigarren adibidea, demokratak eta violentoaketik bertatik eratorria, iraultza frantsesetik sortutako hiritartasun ideiaren ingurukoa da. Lehen adibidean, unibertsaltasun abstraktu honek ematen dituen baldintzen baitan praxi politikorako sortzen diten aukerak ikusi ditugun moduan, bigarren adibidean abstrakzio prozesunen alde negatiboa azaltzen zaigu. Demokrazia modernoko hiritartasunak familia, auzoa edo herria bezalako elkargo naturalak ezabatzen dituela dio Azurmendik. Paperezko gizabanako abstraktuak sortu. Hiritartasun eredu hau nazionalismo kultural baten kaltetan da noski. Lehen mustroak aipatu baditugu ere, klase unibertsalaren agerraldi hau ez litzateke mustroarenakin konparagarria izango. Mustroak ez du unibertsaltasun baten izenean kontra esaten legeak ezarritako sailkapena. Klase unibertsalak legeari jatorrizko zaion distortzioa azaleratzen du sailkapenaren erraietatik bertatik. Hiztegi paranormalarekin jarraituz, Derridak bezala agian mamu bezala identifika dezakegu, edo Marx eta Engelsek beraiek ere manifestuari hasiera ematen dion esaldi ospetsu horretan bezala. Europa zeharkatzen duen mamu bat dago, komunismoaren mamua. Mamuak, mustroak ez bezala, guregandik sortu eta gure artean bizi dira, eta hau ezin dugu ekidin. Mustroaren agerpena berriz ez da sailkapenaren barnean ematen, mustro izateak jada kanpoan egote bat suposatzen du. Hortaz, honek estrategia politiko ezberdinak eskatzen ditu. Bi estrategia politiko ezberdin ditugu orduan, bata mamuena eta bestea mustroena. Bien oinarrian dago jatorrizko distortzioa azaleratzea noski. Mustroen agerpenak arrazoimen desberdinen arteko aurkakotasuna eta bien arteko talka suposatzen du. Aurkakotasun hau era desberdinetan ebatzi daiteke, baina ez du bere horretan aurkakotasun horretatik haratago doan ebazpen baten zantzurik. Mamuak berriz zentzu transzendentea du, eskatologikoa, jada ez den edo oraindik izateko dagoen zerbait irudikatzen du. Ez da aurkakotasun soilean geratzen. Paranormalkerietan gehiegi trabatu gabe esan dezakeguna honakoa da.
Estatu modernoaren eraginez sortutako unibertsaltasun eredu horri baliogarritasun politikoa egozteak alaukatzeak bide desberdinetatik garamatzala. Kontua ez gehiegi konplikatzearren, bi bide hauen nire ikuspegia azalduz bukatuko dut. Distortzioaren azalerpena balioen unibertsaltasun baten baitan artikulatzeko bidea hartzen badugu antolaketa hobego baten izenean egin beharko dugu halabeharrez. Hobegautasun hau justifikatzea ordea ez da lan makala inondik ere. Esku hartze politikoa moralki a posteriori bakarrik justifikatu daiteke. Hau da, ezarri nahi den balio sistema berri horretatik. Horren aurretik, hobeagotasunaz, fede edo esperantza bati esker bakarrik hitz egin dezakegu. Gaur egun eskaz dugun hori hain zuzen. Honela, biolentziaren justifikazio bakarra egoeraren jasanezingarritasuna da. Egoeraren jasanezingarritasunak dakarren esku hartu beharretik. Esku hartze honen moraltasun batetaz hitz egitera iritsi ahal izateko borroka zela ideologikoaren erlatibismoan murgildu beharra dago, ordea. Bestalde, praxi politikoan unibertsaltasun modernoari uko egitea erabakitzen badugu, nolabaiteko erlatibismo moral bat beharko dugu praxi horren inguruan kontuak eskatzen dizkigutenean. Erlatismo gudazalen itxarretik aratago, edo mirandearretik aratago, aberasgarria dirudi balio sistema ezberdinen arteko hasiera bateko talkak, aurkakotasun hori gainditzearren, norberaren balioak birmoldatzera behartzen gaituela pentsatzea. Balio batzuk aldez aurretik unibertsaltzat jotzea dela hain zuzen ere talka sortzaile hau ekiditen duena, alteritateari zuzenean gerra deklaratuz. Erlatibista bakezalen diskurtsoa litzateko honakoa. Desberdinen arteko kontaktuak biak hobetzen gaituela uste duena. Estrategia honek ordea badu ahulgune garrantzitsu bat. Mustruek ez dute estatuari gerra deklaratu edo baketsu jokatzeko autua egiteko aukerarik. Estatuak mustruei gerra aldez aurretik die deklaratua. Beraz, utzi iezadazue autu hau eraginkortasun estrategikoaren aldetik soilik bada ere zalantzapean jartzen. Ondorio bezala, aurretik esan, noski daudela bi bide hauen arteko bide gurutzek. Ondorio bezala, honako hausnarketa hau besterik ez dut. Politikan, erlatibismo ekiditea ezinezkoa iruditzen zait. Beharrezkoa politikan jarduteko. Lehen esan bezala, politika interes desberdinen arteko borrokan ulertzen dut. Natural eta beharrezkotzat jotzen dugun horren erlatibotasun edo kontingentia azaleratu eta ordena berri bat ezartzeko jokoan. Erlatibismo hau ordea, ez da behin betikotzat hartu behar noski. Ordena unibertsal berriak artikulatzeari uko egitea, justizia eta politika behin betiko aldenduko lituzke. Azken hau, borroka ideologikora soilik murriztuz. Kontuan eduki dezagun, gaur egun, berezik indarrean dagoen erlatibismo bakezalea, aldez aurretik deklaratutako gerra hori ezkutatzeko kortina paregabe ere izan daitekela. Besterik gabe, eskerrik asko.